Esti Urresola eta biok, 2020an, 21ean jaso genuen bideoko beka bat serie bat garatzeko. Serie horren premisa zen gertakari guztiak lehen personan gertatuko zirela, suertatuko zirela, eta lehen kapitulua Esti Urresolak zuzendu behar zuen. Orduan, biek ari ginen bilatzen gai bat jorratzeko, Estik idatzi eta zuzendu zelan, guk une horretan ekoiztetxe bezala ari ginen babesten proiektua, eta berak esan zuen kirolaren inguruan egin nahi zuela, baina bere garaian Adri ere labur egin zuela, eta bueno, ba, hor errazismoa, generoa eta beste kontu batzuk uztartu nahi zituela. Eta bueno, nik ere nere esperientziak eduki nituen kirolekin, bueno, edukitzen ditut, oraindik jarraitzen dut praktikatzen, eta oso garrantzitsua izan zen nere nerabetasunean judoa, eta eskatu nion, ba, judoaren unibertsoan kokatu genezan. Eta horrela hasi zen judoko proiektua. Berriro ere, bai Esti eta biok mankomunean daukagun ezaugarri bat da giza eskubideen inguruan asko jorratzen dugula, ez? Eta baztertuak edo gutxietsita diren horiek jartzen ditugula erdigunean. Kasu honetan, arrazismoarekin jolastu dugu, gero badaude oraindik gai gehiago, pixkanaka baziak geratzen direla, eta arrazismoaz gainera ere, depresioa, antsietatea, eta bueno, nerabetasunean, gauza hauek ondo zaindu ezkero edo arrazismoa bezalako lakra bat gaztaroan bizi ezkero, ekarri ditzazken albokalteen inguruan hitz egin nahi genuen. Eta baita ere, kirolak, kasu honetan judoak, eman diezazuken osasunaz, ez? Nik beti esaten dut judoak bere lekuan jartzen zaituela. Judora morales baju zoazenean, bueno, altxa egiten dizu, eta inoiz ere, pixkat, ba, lepoa hola, gora balin bazoaz, bere lekuan jartzen zaitu. Eta, bueno, balio hautaz hitz egin nahi genuen. Beti labur bat egiten duzunean, ez dakizu non bukatuko duen, nola joango den, zuk uste duzu, bueno, leku askotan edukitzeko aukera daukala, baina gero errealitatea hor dago, ez? Eta, ba, gu oraingoz, ametsezko hasiera bat eukitzen ari gara, estreinua bikoitza, Zinebin eta Xixonen izan zuen, eta pa, hurrengoa zein, eta Malaga. Beti ez dira hasten horrela gauzak. Honek uste dut ja, ba, laburra estatus batuan jartzen duela, eta uste dugu, ba, ibilbidea emango diola, ez? Urtean zehar, ba, aukerak eta oparo izateko. Hori da gure esperantza, ez? Azkenean gauza hauek, zure laburra eskaparatean jartzen dute eta bultzada bat ematen diote. Gainera, zorte daukagu aurten, Malagara ez goazela bakarrikan, judokarekin. Kasu honetan indarkeriaren oihartzunak filmarekin ere bagoaz. Ibilbidearen hasiera ordez esango nuke honentzat ja ibilbidearen amaiera dela, baina ze abentura eduki dugun labur honekin, Donostiako giza eskubideen zinemaldia irabazi genuen, ondoren zinemaldia, eta justo Malagaren aurretik, Tesalonikara goaz, ez? Tesalonikan ibiliko gara lehian, hori amets bat da guretzat. Eta, bueno, esperantza dauzkagu ere, Malagan eta Malagako proiekzioak, ba, ekarriko ditugun sorpresaren bat edo beste. Eta gero ere aipatzera, ba, ja Malagara ez goazela bakarrikan filmak erakustera, baizik eta baita ere merkatura, ba, Fifera, eta kasu honetan, bi proiekturekin, Intxaurrondo, La sombra del Nogal, eta baita ere Morroi, filmarekin.